Vale. Uste du barruan gaudela. Vale. Bueno, kaixo guztioi, poliki ja sartzen ari zarete, orduan hasiko naiz, bale? Betiko moduan, ez ahaztu bideoaren deskripzioan, eman momentu bat, Vale, orain bai. Bideoaren deskripzioan gogoratu daukazuela formularioa, eta formulario hori bete behar duzue, hori bideoa ikusi duzuela ziurtatzeko. Ez ahaztu bideoa edozein momentuan ikusi alduzuela. Ez da beharrezkoa orain zuzenean ikustea. Orduan, gaurko gaia gogoratu Google Meet izango dela, bale? Google Meet, eta Screencastify, bale? Nik uste dut basic ikastaro honetan Google Meet nahiko oinarrizkoa izango dela gehienontzat, eta uste dut konfinamenduan tresna hau erabili izan duzuela ia guztiok. Orduan ikusiko dituzuen praktika nahiko errezak dira. Dena den erakutsiko dizuet, beste praktika apur bat zailena edo, baina ikusiko duzu erreza dela. Eta gero Screencastify tresnak batez ere bideo grabaketak egiteko eta ikusiko dugu ere nahiko erreza dela, eta nik uste dut bi praktikak aste honetan egin aldituzuela arazorik gabe. Orduan, aste honetan bi praktikak entregatu behar dituzuela, bi gaiak. Dena den, naiz eta bi gai izan, pildora berdinean daude kokatuta. Kasu honetan, pildora barkatu, bloke berdinean daude kokatuta. Zuen kasuan da Meet Screencastify. Horan erakutsiko dizuet zelan aukeratu behar duzue. Baina hasi baino lehen, batzuk komentatu didazu ez daukazuela kamerarik, eta agian ezin zenutela praktikak egin, eta lasai egon. Ikusten duzu gaurko saioa YouTubeen bidez egingo dugula. Ni saiatuko naiz Google Meet sartzen nire erabiltzailearekin eta igual beste erabiltzaile batekin praktikak egiteko, baina egia da Google Meet eta YouTube aldi berean konektatuta nahiko astiro joango dela. Orduan, pazientzia izango dugu apur bat, aberea ez du ematen denbora gehiegi, eta erakutsiko dizuet zelan konektatu eta zer dagoen Meeten barruan, bale? Gero, praktikak egiteko ez da beharrezkoa praktika guztietan kamera izatea. Egia da, praktika batzuen barruan, agertzen da aktibatu edo desaktibatu kamera, baina, botoia eman aldiozue, naiz eta webcam ez izan, bale? Edo behintzat botoia topatu, bale? Orduan, naiz eta kamera ez izan, praktikak egiteko eta batez ere entregatu behar dituzuen praktikak egin ahal izango duzue arazorik gabe. Ados? Orduan erakutsiko dizuet saita, eta gogoratu, gaur ahaztu zaidala, eskerrak Mariak abisatu didala, gaurko esteka bidaltzea, bale? Egia da saiatzen ari naizela hori, astero egun bat lehenago bidaltzea gaurko esteka, baina hainbeste gauzekin nabil eta pasatu zait. Dena den ez ahaztu, ez badut bidaltzen webinarren esteka, sait honetan daukazuela. Sait honetan joaten bazarete adibidez gaurko blogera, hemen Meet gehi Screencastify, hemen botoi honetan daukazue webinarrean sartu. Orduan naiz eta ni zuei ez bidali esteka hori posta elektronikoz, saiatu alzarete mendik sartzen eta klik eginda sartzen zarete YouTubeen, arazorik gabe, bale? Bale. Gogoratu bloke honetan gaude astea honetan, ez ahaztu gaur ere amaitzen dela Classroom praktikak entregatzeko eguna, badakit batzuk ebaluazio bileretan zaudetela eta, arazo gehiago izango dituzuela entregatzeko aste honetan, baina saiatu hori alik eta lasterren entregatzen, bale? Aste honetan zehar, gaur 25 da, eta abenduaren 2 arte,
daukazu epea atasak entregatzeko, bale? Hemen daukazu linka bebai, gogoratu webinarra ikusi ostean betetzeko, bale? Ziurtatzeko webinarra ikusi duzuela, eta hemen atal honetan dituzue praktikak. Lehen esan dudan moduan daukazue Meet praktikak eta Screencastify praktikak, biak, bale? Eta hemen, azken botoian daukazuela daukazue formularioa. Atasa entregatzeko formularioa. Orain sartuko nahi zuek ikusteko, jartzen du atasa entregatu Meet, baina biak dira, atasa entregatu Meet eta Screencastify, bale? Gogoratu hau bete behar duzuela, bale? Beti errepikatzen dut prozesua, baina ez da, nahiago dut errepikatzea, zuen datu, benetazko datuak sartuta, hartzen duzue ikastetxea eta aurrera, bale? Eta aste honetan aukeratu behar duzuen blokea, bale, hemen gogoratu daukagula pestaina eta importantea da. Ze atasa entregatu behar duzuen aste honetan? 3. Bale, 3. blokea denez, 3. atasa. Hau da, Meet eta Screencastify formulario berdinean, bale? Zer esan nahi du hori? Bueno, hemen, egin behar duzuena da, URL-ak hemen itzatzi, bale? URL horiek izango dira Screencastify bideoarena, eta beste URL bat izango da Google Meet hori gonbidapena, bale? Google Meet gonbidapena. Eta irudi kaptura bat nahi duenak egin ahal izango du Google Meet bilera bat kalendarren programatzea. Eta hori erakutsiko dizuet. Orduan, horretan bai irudi kaptura bat eskatuko dut eta hor sartu ahal izango duzuen. Lasai egoz eta guzti hau azalduko dizuet orain, bale? Baina gogoratu formularioan, hemen aukeratu behar duzuela 3. atasa, Meet Screencastify, eta gero URL-ak edo fitxategiak sartu ahal izango dituzu. URL bat baino gehiago sartzeko koma bat jarrita, bale? URL bat, koma, eta bestea itzatzi, bale? Biak aldi berean ipintzeko, bale? Hori esan da, banoa ja praktiketan sartuko naiz zuek ikusteko, bale? Gogoratu, klik eginez deskargatzen direla PDF-ak, eta hemen daukazuen Google Meeteko praktikak. Zer entregatu behar duzuen Google Meeten, bai? Bueno, entregatu behar diren bi praktikak, bakarrik bat da derrigorrezkoa, bestea da hautazkoa, bale? Zein da derrigorrezkoa? Meet gonbidapen esteka, bale? Meet gonbidapen esteka bat bidaltzea. Bakarrik esteka, ez gara sartuko barruan, bale? Ez dugu egingo bideo bilera bat zuekin, bakarrik da zuek bidaltzea esteka bat formularioaren bidez, bale? Formularioaren bidez, ez da beharrezkoa posta elektronikora bidaltzea, bale? Kopiatzen duzu esteka eta bidaltzen duzue formularioan bertan, bai? Hori da, entregatu behar den atasa bakarra edo derrigorrezkoa. Eta bestea, izango da, zelan programatu bideobilera bat kalendarren ikasiko dugu, eta horren pantailazo bat egin behar duzu, irudi kaptura bat, bale? Hori gero azalduko dizuet. Ados? Bale, gogoratu hemen zuzenean formularioa zabaldu alduzuela, bale? Atasak entregatzeko. Eta hemen daude ikasiko dituzuen blokeak. Gogoratu, bloke honetan Google Meet basikoa izango dela, bale? Hasieratik. Esan dudan moduan, asko ja erabiltzen duzue Google Meet edo erabili duzue, orduan agian errezegia suertatzen da. Horrela bada, egin hautazko blokea, hau da, kalendarren zelan programatu bilera bat, eta nahi izatekotan, sakontzeko atal bat topatuko duzue amaieran, bai? Eta sakontzeko atalean
pildoretan azalduko dudana topatuko duzu, Orduan, praktika horiek egin ahal izango dituzue. Baina behintzat, ziurtagiria lortzeko, entregatu behar duzue, bale? Gonbidapena. Bideobilera baten esteka bat, bai? Eta orain azalduko du zelan egiten den. Baina, blokeak ikusteko zer ikasiko duzuen praktika hauetan. Zelan sortu bilera bat, eta, botoiak zeintzu diren, gogoratu orain dela gutxi eguneraketak egon direla Google Meeten, eta botoi berri batzuk atera direla, bale? Gero, bigarren blokea batez ere izango da, zelan gonbidatu jendea, zelan biztak aldatu, zelan txata erabili, partekatu pantaila horrelako dinamikak, zinbestekoak direnak bideobilera batean. Orduan, bigarren bloke hori ere ikasiko duzue. Eta azken blokea izango da zelan programatu bideobilera bat kalendar erabilita, bale? Kalendarren bidez. Hori lehen esan dudan moduan, hautazkoa izango da, baina nahi duenak egin, bidali aldu ataza horren irudikaptura formularioan bertan, bale? Azalduko dizuet, zelan sartzen garen Google Meeten, zelan sortu bilera bat, bai? Eta zeintzu diren botoi nagusiak. Eta non topatuko duzue gonbidatzeko esteka. Hau da, hemen dagoen esteka, bai? Bale, ea konexioa ondo doan, eta pantaila handia jarriko dut. Bale. Orain, sartuko naiz Googleen, bale? Eta ikusiko dituzue modu desberdinak Google Meet bideobilera batean sartzeko edo sortzeko. Kasu honetan sortuko dugu bat, bale? Horretarako aukera normala izaten da, hemen Googleeko tresnen artean Google Meet eman da, bale? Hemen klik egiten dugu. Eta sartzen gara Google Meet aplikazioan. Hemen aukera dago iniciar o unirse a una reunión, bale? Hemen klik egiten badut, izenburu bat jarri aldut, nire bideobilera gero grabatzen bada edo gordetzen bada, askar identifikatzeko. Baina normalean utzi alduzu, Nik normalean utzi ikusten dut. Ematen diot continuar eta zuzenean sartzen naiz bideobileraren hall horretan, bale? Oraindik ez gara sartu guztiz, bale? Orain gaude bideobileraren atarian, bale? Orduan, hemen eskatzen digu baimentzea gure mikroa eta gure kamera bideobileran erabiltzeko. Bestela ez gaituzte entzungo eta ez da ikusiko. Orduan, hemen goian importantea da hau, bale? Ez itzi lehioa, hau importantea da baimentzea. Baimentzen ditugu, notifikazioak nahi badituzue itzi, itziko dugu. Baina mikroa eta kamera baimenduta egon behar da. Ikusiko duzu orain, ni agertzen naizela hor. Kenduko dut, apur bat konexioa arinago joateko, kenduko ditut, desaktibatuko ditut mikroa eta kamera, baina hor ikusten da zelan agertuko naizen ni bideobileran. Orduan, hemen egon da, orain, daukat aukera ja zuzenean bideobileran sartzeko. Horretarako botoi hau agertzen da, unirse ahora. Hemen ematen dio, eta ja sartu naiz. Momentu honetan ni bakarrik nago. Nola gonbidatu alditut ikasleak? Ikusten duzue justo sartu bezain pronto, agertzen zait nire bideobileraren informazioa, bale? Ni bakarrik kopiatu behar dudana da esteka hau. Hemen agertzen den esteka. Eta justo hau kopiatu behar duzue, eta gero formulario batean sartu, bale? Guk gogoratzen duzue, formularioan esteka bat itsatzi behar duzuela. Hauxe da kopiatu eta itsatzi behar duzuen esteka, bale? Hori informazioa, esteka hau adibidez gu bidali aldiegu posta elektronikoaren bidez, gure ikaslei Google Meeten bidez hartzeko, bale? Eta klik egin da,
sartuko dira zuzenean. Beste modu bat da hemen, añadir personas. Bale, nik adibidez, hemen, gonbidatuko dut nire erabiltzailea, bale? Bideobilera honetan sartzeko. Orduan, sartzen du nire erabiltzailea eta ematen diot enviar correo. Bale? Claro, ikasle asko badaude, ez naiz egongo banan baimena ematen. Bale? Baina adibidez, lankide batekin egiten baduzue frogaren bat, egin alduzue modu honetan. Bale? Edo esteka bidali, kopiatu eta bidali posta elektronikoaren bidez. Bale. Ados, orduan lehenengo entregatu behar duzuen lana hori da, bale? Esteka hori bidaltzea. Gero hemen agertzen diren botoiak aztertuko ditugu. Badakizu hemen esan dudala lehen, daukagula mikroa, bale? Gaitu eta desgaitu, orain entzuten ari da nire hotza horregatik nire perfilaren botoi hori mugitzen da, eta kamera gaitu, orain nire aurpegia ikusiko da, edo desgaitu, bale? Niko desgaituta mantenduko dut. Horrez gain, hemen goian beste atal batzuk edo botoi batzuk ditugu, bale? Hemen jendearen atalean sartzen bagara ikusi ditugu bideo bilera honetan dauden pertsona guztiak, nortzu dauden konektatuta, bale? Momentu honetan. Eta horrez gain, hemen eskumaldean badago beste botoi bat txata ikusteko. Zeta erabiltzaileek baimena ematen badiegu txatean idazteko, hemen ikusiko dugu idazten duten guztia, bai? Baimena kendu aldiegu txata erabiltzeko baimena, bai egin aldugu. Orain, funtzio berri bat da, eta aukera hori badugu. Orduan, hemen kentzen badiot botoi hau, ja ikasleek ezin dute txatean idatzi. Hori erabili aldugu adibidez, momentu batzuetan aktibatu eta beste batzuetan kendu, bale? Depende bideobileran zer azaldu nahi duzue. Hau funtzio berri bat da, bai? Hauek dira betiko botoiak, betikoak. Printzipioz ez dizuet gehiago hori azalduko eta dana dago praktiketan, baina orokorrean gauza berriak ikusteko, lehenengo eta behin hemen ikusten duzu agertzen dela botoi berri bat, levantar la mano, hori da txanda eskatzeko, eta klikatzen badugu normalean beko partean, gure erabiltzailearen beko partean agertzen da esku txiki bat. Momentu honetan ni bakarrik nagoenez ezin dugu ikusi, baina agertzen da botoi txiki bat, beste erabiltzaile batekin egin behar duzue froga. Beste botoi honetan izango litzateke nire pantailan ikusten dudana nire ikaslekin partekatzeko, eta hori adibidez PowerPoint bat prestatu badut, adibidez egin aldudana da presentar ahora, ematen diot PowerPoint hori partekatzeko, kasu honetan pantaila edo PowerPoint hori dagoen lehioa, eta ikusiko dut ikasleek hor bertan PowerPointa, Eta hemen 3 puntutxoetan aukera gehiago daude. Guztiak ez dituzue ikusiko praktika basikoetan, baina nahi baduzu esakondu lehen esan dudan moduan, pildoretan azalduko dudan ditudan trikimailuetan agertzen dira aukera guzti hauek. Nik praktiketan basikoan azaltzen dudana hauxe da, zelan aldatu diseinua. Baina baduzu aukera ere zelan grabatu bilera bat, badago ere zelan erabili arbel zuri bat barnean, Google Meeten. Eta zelan aldatu gure fondoa. Ez nahi sartuko, nahiago dute igual gero zuen zalantzak argitzen joan eta denbora tarte bat utzi amaierarako. Baina hemen joango zarete trasteatzen modu desberdinak edo tresna desberdinak. Demagun, itzi duzuela hasierako lehioan non agertzen zen gonbidatzeko esteka. Eta orain esaten didazue, eta non topatzen dut orain nik agurtzaneri bidaltzeko esteka hori, ezta? Osea, formularioan sartzeko esteka hori non topatzen dut, sartuta banago. Baina sartuta zaudetenean, esteka hori topatzeko, egin behar duzue klik hemen, detalles de la reunión. Klik egiten duzue eta hemen agertzen da gure esteka, Hau,
kopiatu aldut, hemendik edo hemendik. Bai? Eta hau itzatzi formularioan niri bidatzeko. Ados? Bale, hau da Google Meeten oinarrizko erabilera bat, bale? Zelan sartu, zelan botoiak gaitu eta desgaitu mikrofona erabiltzeko, zelan ikusi jendea eta erabili txata, eta zelan eskuratu berriro esteka gonbidapenak bidaltzeko. Lehen esan dudan moduan, botoi gehiago dituzue funtzio gehiagorekin, baina hori beste atal batean azaltzen da. Bai? Bale, orain amatatuko dut bideobilera. Amatatzeko hemen gogoratu erdiko botoian klik egin behar dudala eta horrela desagertzen da, amaitzen da gure bideobilera. Hemen momentu bat, begiratuko dut nire txuleta, ea zerbait ahaztu dudan. Bale, orain erakutsiko dizuet zelan programatzen den kalendarren bidez, nahi baduzue hori, praktika horiek egiteko. Ni orain sartuko naiz kalendarren. Ados? Eta egingo dut bideobileraren gonbidapen bat, gonbidapena, baina programatuta ez zuzenean egiteko bideobilera, baizik eta beste egun batera. Hori egiteko, lehenengo eta behin niri gustatzen zait hilabetearen bista, orduan jarriko naiz hilabetearen bista, baina zuek nahi duzuen moduan jarri. Eta egingo dudana izango da, sortuko dut bideobilera bat, edo egun bat, edo evento bat, esaten dena kalendarren, evento bat. Eta hemen jarriko dut izenburua. Adibidez, ziklo bilera. Bale? Orain, nik gomendatzen dizuet ematea más opciones, baina hemen bertan ere aukeratu dituzue kanpo horiek, baina pantailazo edo nik eskatutako irudik hartura egiteko zabaldu aukera guztiak, bale? Hemen aukera guztiak, más opciones, eta hemen barnean zaudetenean, bai, zer egin behar duzue? Aukeratu eguna, bale? Kasu honetan adibidez gaur bertan jarriko dut, baina ordua izango da adibidez bostetan, bale? Eta importanteena da hemen dagoen botoiari ematea. Hemen nik ematen badiot añadir videollamada de Google Meet, zuzenean agertuko zaitea esteka bat. Eta hori izango da gure bideobileraren esteka. Bale? Zer falta zait? Bakarrik hemen eskumaldean gonbidapenak, gonbidatuak sartu. Adibidez, jarri aldut, nire erabiltzailea, edo beste bat imaginatu, ikasle guztia dauzkazuela talde batean sartuta. Talde horren esteka, korreo elektronikoa sartu. Edo bilatu talde horren izenburua eta zuzenean erabiltzaile guztien posta elektronikoak sartuko dira. Zertarako atal honetan egin? Zuzenean jasoko dituzte zuen ikasleek edo zuen irakasleek, zuen lankideek mezua. Nik adibidez jarriko dut bat froga egiteko, zuek ikusteko zelan jasotzen duten. Gonbidatuak, gogoratu eguna eta ordua, eta hemen esteka. Nahi baduzue gai orden bat aipatu hemen deskripzioan jarri aldituzue zer landuko dugun saio horretan. Eta hau eginda, gordetzen dut, ematen diot enviar, bale? Eta listo, badaukat ja programatuta hemen bertan bideobilera. Horrek esan nahi du, hemen zuzenean klikatzen badut, hau da, bostak heltzen dira eta ni sartuko naiz bideobilera momentu horretan, egin aldut kalendarren bidez. Hau da, hemendik klik eginda, unirse con Google Meet, bale? Eta klik ematen diodanean, zuzenean Google Meeten sartuko naiz. Eta gauza bera, lehen ikusi dugun moduan, unirse ahora eta ja bideobileran egongo naiz sartuta.
Ados? Bale, jarraituko dut, Zelan ikusten du nire lankide batek gonbidapen hau? Bueno, gonbidapen hau ikusteko sartuko naiz irakasle horren posta elektronikoa. Bale, orain nago beste lankide baten posta batean, posta elektronikoan. Sartzen naiz bere posta elektronikoan eta zuzenean sartu da gonbidapen bat, bale? Ikusiko dugu orain, pazientzia apur bat izango dugu. Bale, hemen gonbidapena jaso du eta hemen sartzen bada ikusten du mezu guztia, hau da, ziklo bilera bat antolatuta dagoela egun honetan, ordu honetan eta hemen esteka zuzena, bale? Gainera, baimena eman badiegu ikusteko nortzu dauden gonbidatuta, ikusi alditugu nortzu dauden gonbidatuta bebai. Eta hemen bertan aukera dauka esateko joango den ala ez bilera horretara, bale? Adibidez kasu honetan lankide honek esan aldu, ni bai parte hartuko dut. Orduan, bai ematen badio, eta ez du gehiagorik egin behar, orain bueltatzen naiz programatu duen irakaslearen posta elektronikora, eta orain onarpen horren jakinarazpena jasoko du. Ikusiko duzuen nola orain, bilera sortu duen irakasleak agertzen zaio aceptado. Hau da, pildora da nire lankideak, onartu du nire bideobilera hori. Orduan badakit egongo dela bideobilera horretan. Bale? Modu hau erabiltzen da hori Classroomen bidez, hori Classroomez kalendarren bidez bilera programatzeko. Gainera, sartzen bazarete orain Google Meeten, lehen esan dudan moduan, gogoratzen duzu agertzen dela, ikusten baduzu hemen behan agertzen zaizki zenbat bilera programatuta ditudan egun horretan. Bale? Osea, egunean bertan sartzen banaiz Google Meeten eta zerbait programatuta badaukat, hor agertuko dira bilera guztiak. Eta hemendik zuzenean sartuan naiz bilera horietara. Bale? Eta amaitzeko Google Meetekin, orain Screencastify azalduko dut. Amaitzeko honekin trukillo batzuk, bale? Badaude teklatuaren esteka edo truko batzuk mikroa eta kamera gaitzeko edo desgaitzeko, bale? Adibidez, nik ematen badiot Control D, hau da teklatuan Control D, mikroa desgaitu edo berriro ematen badiot gaitu aldut. Orduan da modu harin batean mikroak eta kamarak desaktibatzeko, bale? Control D mikroa eta kamera Control E, bale? Control D de dedo, bale? Mikroa eta Control E ematen badiot, kamera desgaitzen da edo aktibatzen da. Bai? Hori dira trukillo batzuk. Eta horrez gain, kenduko dut hau, demagun bideo bilera bat azkar sortu behar dut, pues ez dakit familia batekin, nago telefonoz esaten diot, daukazu momentu bat orain eta konektatzen gara, edo lankide batekin, edo ikasle batekin. Bueno, bilera bat azkar sortzeko, egin alduzuena da, demagun zaudetela korreo elektronikoan sartuta, hemendik zuzenean, erakutsiko dizuet, Google, Gmailean bertan, baduzue aukera Google Meet bideo bilera bat zuzenean sortzeko, ikusten duzu hemen nueva reunión agertzen dela, botoi hau, bale? Konprobatu gero zuen korreo elektronikoan eta topatuko duzu. Orduan, hemen klik emanda, ja zuzenean sortuko dute bideo bilera bat, bale? Orduan, oso azkar egiten da, unirse ahora eta gainera esteka ahora agertzen zait. Eta beste aukera bat, aurreko egunean ikusi genuen ere Drive-a azaldu nuenean, jartzen badut goiko barran meet.new, gogoratzen duzu hori doc.new edo slide.new horrelako
informazioa jartzen badut, edo esteka jartzen badut, goiko barran, ez bilatzailean, goiko barran, zuzenean sartzen gara zerbitzuan, eta sortzen da bideo bilera berri bat, bale? Meet, gogoratu, meet.new, jarriko dut txatean. Meet.new. Bale? Eta honekin mitaren atala amaituko dut. Egia da batzuk igual zalantzak dituzuela orain, baina egingo dut Screencastify oso harin azalduko dut, bale? Eta nahiko erreza da. Eta gero azken minutuak zalantza guztiak argituko ditut, bale? Bueno, orain gaia azaldatzen gara, bale? Orain Screencastify azalduko dizuet. Bueno, Screencastify-en praktikak hauek dira. Erakutsiko dizuet, zer eskatuko dizuet. Beitu, bakarrik bidali behar didazue bideo grabaketa baten esteka URL-a, bale? Orduan, lehenengo eta behin ikasi behar duzue zelan grabatzen diren bideoak. Horretarako, bloke hauek egin beharko dituzue. Lehenengo blokea izango da zelan instalatu Screencastify eta instalatzeko nabigatzailean bertan instalatzen da. Hori ez dugu webinar honetan ikusiko, bale? Zeta denbora behar da, baimendu behar dituzue, kamera, mikroa, bai horrelako perfil bat sortu behar da, orduan hori egingo duzue zuen kabuz, hemen dago bideoa, badakizue eta jarraitu beharreko pausuak, bale? Gero, bigarren blokean ikasiko duzue zelan grabatzen den, eta hori nik orain azalduko dizuet modu simple batean, eta azken blokea izango da zelan gordetzen da bideo hori, eta zelan partekatu aldut, adibidez, nire formularioan sartzeko, bale? Formulario horretan sartzeko esteka. Bale, orduan, hau ikasteko nik erakutsiko dizuet orain ja instalatuta dudanez zelan grabatzen den, bale? Zuzenean hori azalduko dut. Kenduko dut Google Meet, bale? Kenduko ditut esteka hauek. Eta orain, ikusten baduzue hemen goian, justo atearen azpian, nire nabigatzailearen goiko barran, agertzen da botoi txiki bat. Hau da, botoi txiki hori da Screencastify-en gehigarria. Klikatzen badut gainean, ja instalatuta izan ondoren, agertzen zait leiho txiki bat, bale? Eta aukera desberdinak ditut. Gehien erabiliko duzuena izango da, hau, ja aukeratuta dagoena, desktop agertzen dena, escritorioa edo pantailan agertzen dena grabatzearena. Desktop utzita eta mikroa baimenduta nik grabatu aldut pantailan agertzen dena eta nire ahotsa. Horregatik ez da beharrezkoa webcam bat izatea, osea, nik grabatu aldut, bideo grabaketa bat egin aldut, pantailan ikusten dena azalduz, bale? Orduan, nik adibidez tresna hau erabiltzen dut zuetzako bideo tutorialak sortzeko. Orduan, nik adibidez ematen badiot momentu honetan horrela, sin más, desktop eta mikrofonoa baimenduta ematen badiot record, hau da grabatu, zuzenean hasiko da grabatzen, bale? Ikusiko duzue, oso astiro joango da konexioa dela eta, baina ez da agertzen, aberea daukadan ezin dut mugitu, baina agertuko zaizue, nire oraitze bertan agertu zait, miniatura bat, bale? Aukeratzeko pantaila, bale? Ez da agertzen bi monitorrekin nabil lanean. Hori importantea da bideoa gero ikustea, bale? Badazpada, eta bestela galduko zarete. Orduan, mini pantaila hori agertzen denean, aukeratu beharko duzue, bale? Nik aukeratu dut, ez duzue ikusten, baina aukeratu dut justo ikusten ari zaretena, Googleekoa. Eta ematen diot compartir, bale? Justo azaltzen ari naizena ezin dut erakutsi, bale? Sentitzen dut, baina eske beste pantailan agertuko zait derrigorrez.
ematen diot, konpartir ikusiko duzu orain, agertzen direla, hori, denbora, 3 bit bat esateko hasiko dela grabaketa, eta momentu honetan ja badago grabatzen, bale? Justo Screencastify botoian jarri da botoi gorritxo bat, txikia, segurazki ez duzu ikusiko, baina praktikak egiten dituzuenean ikusgai egongo da. Orduan, ja grabatzen ari da, eta nik hemen egiten ditudan gauza guztiak, mugimenduak, azalpenak, nik egiten ari naizen guztia, hemen badoa grabatzen. Gainera, tresna batzuk trasteatu aldituzue, baina ez ditut azaldu sakonki, daukazue anotazioak egiteko, foko bat erabiltzeko, zuek trasteatu, baina berez ez dira beharrezkoak erabiltzea niri bideoa bidaltzeko, bale? Orduan, grabaketa amaitu ostean, orain ja esan du grabatzen ari dela, zer egin behar dut? Behan ez duzu ikusten eta niri beste monitorrean agertzen zait, badago botoi bat agertzen dela dejar de compartir. Edo, eta hau ikusi ahal izango duzue, hemen goian Screencastify botoian klik egiten badut berriro, aukera izango dut stop moduan, osea play stop emateko. Eta hemen eman da amaituko da grabaketa. Beste aukerak ere baditut, stop egin beharrean pausa, zeta igual nahi dut gehiago grabatzen. Jarraitu, bale? Orduan, manaldiot pausa. Edo, hau txartu atera zait, eta berriro hasi nahi dut grabaketa. Hau nik askotan erabiltzen dut, bale? Eta katxasko egiten ditut. Orduan, berriro grabatzearena, botoi hori oso ondo dago. Bale? Eta hemen paperontzia dago, bale? Nahi badugu, hau ez dut erabiliko, paperontzira botatzen dut, eta ez da gordeta geratuko. Baina ni bai, emango diote stop, zuek ikusteko grabatu ondoren nora doan. Bale? Nik emantzen diot stop, eta orain zabaltzen da automatikoki beste pestaina bat. Bale. Pestaina hau, erabiliko dugu gure grabazioaren datuak eta sartzeko eta partekatzeko eta guzti hau. Lehenengo eta izenburu bat jarriko dut, bale? Jarriko dut froga. Hemen, normalean muteatuta agertzen da, baina jartzen badut, entzuten da nire ahotsa, bale? Bale, ez dakit entzuten duzuen, baina nire ahotsa grabatzen ari da, osea, entzuten ari da. Bale, orduan, bideo hau, orain, nirekin partekatzeko egin behar duzuena da, hemen eskumaldean dagoen copy shareable link, klik egin, eta hemen agertuko dira aukera desberdian. Normalean, por defecto, agertzen da edonork ikusi ahal izango du bideo hau esteka jasotzen badu. Eta nik eskatuko dizuet horrela ustea. Bale? Hau da, edonork jasotzen duenean ikusgai egotea. Bestela ezin izango dugu ikusi zuen proba. Bale? Baina ikusten baduzue, hemen agertzen da View on Drive. Horrek esan nahi du bideo hau automatikoki grabatu dela gure Google Drive karpeta batean. Eta erakutsiko dizuet non. Horregatik, tresna oso potentea da konektatzen delako Google Drive-ekin. Non dago nire grabaketa hau, zuzenean gordeta, hemen sartzen banaiz, sartuko naiz Drive-en, bale? Ikusiko duzu orain, karpeta bat automatikoki sortu dela, eta karpeta horren izenburua da Screencastify, bale? Ea agertzen den. Bale, ikusten duzu hemen agertu dela Screencastify, bai? Eta zabaltzen badut, barnean sartzen banaiz, hor ere topatuko dut grabatu dudan bideoa, froga, bale? Eta hortik ere partekatu aldu nire bideoa. Baina hemen bertan, Screencastify-en bertan, badaukat ere linka. Kopiatzeko aukera, badago kopiatuta, eta hori da itzatzi behar duzuena
formularioan. Egia da, Screencastify tresna honekin aukera gehiago dituzuela. Kanal bat YouTubeen izaten baduzue, zuzenean publikatu alduzue YouTubeen. Nik erabiltzen dut asko. Edo adibidez, hemendik zuzenean korreo elektroniko batera bidali. Edo, adibidez, deskargatzeko aukera ere badago, edo esportatu beste formato batzuetara. Zer gertatzen da edo zen mugak ditu Screencastify? Bakarrik egin alditugula 5 minutuko bideoak. Ezin ditugu bideo luzeak egin. Baina gomendio bat ematen dizuet. Azkenean, gai bat azaldu nahi badiegu ikaslei, 5 minutu baino gehiago nahiko luzeegia izango litzateke. Orduan, ni gomendatzen dizuet, bideo grabaketa txikiak bidaltzea. 5 minutu gehienez jota, eta 3 minutu baino gutxiago bada, asko hobeto. Horretarako tresna hau superondo dago, eta bideograbaketa txikiak egiteko aukera ematen digu. Nik erakutsi dizuet zelan grabatu pantaila eta audioa, baina gogoratu hemen nik botoia mandakoan ez dizuet aukera guztiak azaldu, baina baduzu aukera ere zuen aurpegia grabatzeko. Nik ematen badiot hemen enbez kamera, ikusiko duzu orain grabaketa hasiko dut berriro, nola aktibatuko da, ez duzu ikusten, beste pantailan agertu delako. Aberea daukan aukera mugitzeko, ikusten duzu orain nire aurpegia hemen behan agertzen dela, eta grabatu aldut pantailan agertzen dena gehi nire aurpegia, biak aldi berean. Horretarako gogoratu hori kamera baimendu behar dudala. Orain hasiko da grabaketa, baina nik botako dut paperontzira, ez dut nahi grabatu. Ia da konexio, YouTubeko konexioarekin nahiko astiro doa, baina, itxarongo dugu pixka bat, eta listo. Hau da paperontzira botatzeko. Bueltatuko naiz, aukeretara. Orduan, eskriterioa nahi badut, edo pantailan dagoena nahi badut grabatu gehi nire aurpegia, hau baimendu behar dut. Bestela, ez. Edo nahi badut bakarrik nire aurpegia grabatu soilik, hau da, pantailan agertzen dena ez dut nahi grabatu, bakarrik nire aurpegia hemen emango diot, eta hasiko da grabatzen nire aurpegia. Orain gogoratu grabaketa hasten den momentuan aukera ematen dit bi pantailak aukeratzeko, baina zuek ezin duzu ikusi nik baimendu behar dudalako beste pantaila. Hau moztuko duzuek ikusteko nola grabatu nahi zen nire burua, zuek ez duzu ikusi nire beste pantailan agertu delako, baina, orain ikusiko duzue nola grabatu den. Ikusten duzue, orain ni grabatu naizela ni bakarrik, pantaila partekatu gabe. Orduan, aukera desberdina ditugu tresna honekin. Edo bakarrik audioa eta pantaila, edo pantaila eta ni txikiz eskina batean, jarriko naiz horrela, pantaila, ni handian ikusi duzu, ni bakarrik nire aurpegia erakutsita, edo pantaila eta ni txikiz, edo pantaila eta audioarekin bakarrik. Horretarako hori baimenak aukeratu behar dituzu. Falta zitzaidan azaltzea beste aukera batzu, baina bideoetan agertzen dira. Adibidez, 3. aukera hori, lehenengo, eskerraldean agertzen zen aukera hori, bakarrik da grabatzeko pestaina bat. Zergatik pestaina bat? Ateratzen bagara, adibidez, eskriterioa, hori, pestaina horretatik ateratzen bagara, ez da grabatzen ateratzen garenean. Ez da grabatzen hori, bakarrik pestaina horren barnean dagoena grabatuta geratuko da. Ordan, depende zer grabatu nahi duzuen, gomendatzen da erabiltzea hori ala ez. Ni normalean beti erdikoa erabiltzen dut. Hau, erdikoa. Eta nire aurpegia nahi badu grabatu bebai,
hau aktibatzen dut eta listo. Bale, orduan, ez ahaztu grabatu ondoren hemen eskura izango duzuela linka eta hori da bidali behar duzuena Screencastify praktika entregatzeko. Bale? Eta honekin nire aurkezpena amaitu dut. Begiratuko du nire zerrenda. Bale, bueno, bakarrik aipatzeagatik gogoratu nik praktiketan beti jartzen dudala zertarako erabilian diren tresna hauek, bale? Badago metodologia pintzelada bat, eta hemen daukazue adibidez bideo batzuk zelan erabili Screencastify tresna badibidez. Justo, gai baten hasieran ikaslei bidaltzeko zelakoa izango den proiektu hau edo unitate hau zer ikasiko dugun horrelako bideo bat grabatzeko. Edo adibidez, ikaslei feedbacka bidaltzeko goratzen duzue Classroomen zuzenketak ikusi genituenean, bidealdian ziren audioak, iruzkin normalak, baina ere Screencastify bideo bat. Osea, esteka hori kopiatzen dut eta iruzkinetan sartzen badute, bai. Edo posta elektronikoan bidalialdiet ikaslei feedback, bere lanaren feedbacka komentatuz bideo batean. Beste aukera bat izan daiteke, adibidez, lankidei bidaltzeko bideotutorial bat. Bale, aukera desberdinak dituzu, ez dakizelan partekatzen da pantalla edo zelan egin driven ez dakizer, zuen artean bideo grabaketak bidalial dituzue. Edo adibidez familiei, bale, familiei zelan gehitu aldiren Classroomen edo Classroomen zelan zuzendu nik bidalitakoa tasa. Batzuetan familia laguntzari behar dute eta Screencastifyren bidez bideoak egin aldituze familiei bidaltzeko. Eta bebai, gogoratu bideoen erabilera modu honetan, hau da, ikaslei bidaltzeko eta haien kabuz ikusteko gai baten inguruan Flipped Classroom metodologiarekin lotuta dagoela. Ohitura poliki-poliki ikasleen ohiturak aldatzen joateko. Eta baita ikasleek haiek sortzaileak izateko aukera. Screencastify tresna ere ikasleek integratu aldute haien nabigatzailean eta erabili aldute zuentzako lanak sortzeko. Ez eta tresna nahiko erreza da. Eta honekin listo. Orain eskerrik asko esan behar diot iratzeri, horratzean dagoelako zuen txata ikusten, eta orain eskatuko diot iratzeri aktibatzeko kamera eta mikroa, eta ea sartzen den eta ikusten ditu zuen zalantza guztiak. Alduzunean iratze sartu alzara. Ez dakit hortik dagoen. Apur bat kongelatuta geratu zara, iratze? Ondo ikusten nauzu? Aberea lortzen duen. Ez dakit zuek ikusi aldu zuen, itxaron momentu bat. Bale, eske iratze jarri dut ez duela entzuten. Momentu bat, Bale, momentutxo bat, a ber. Zuek entzuten duzue, osea, mesedez jarritzatean besteokea entzuten nauzuen.
bestela begiratuko ditut hemendik galderak, baina esaten dit eiratzek, aberea txataren bidez, dena konektatuta dago, bale. Ez daki zein den arazoa. Beitzat besteak entzuten, bai, ondo entzuten nauzue. Bale, entzuten dute, bale. Bueno, orduan txata justu iratze ezin du, saiatu iratze ateratzen eta sartzen berriro. Aberea konektatzen zaren. Bale? Iratze saiola entzuten, bale. Baina niri bai, ezta? Bale, ados. Bale, orduan, joango naiz atzera, ea topatu alditudan zuen galderak, eta saiatuko naiz erantzuten, bale? Eman momentu bat. Bale, iratze atera da orain eta ea sartzen den berriro. Bale. Bale, aizea lasai. Gero hori gogoratu formularioan badakit beste irakasle baten erabiltzailean zaudelako, baina gero formularioan jarri ikusi duzula eta listo. A ber, Ana Maria, galdera bat dut mitekin, nik mit erabili dudanean etxeko portatilean, buruz bera agertzen naiz. Buruz bera? Ikusten naute, hau alda daiteke, lehenengo aldiz galdetzen didatela hori. Begiratuko dut. Ana, bale? Ana Maria. Bale, begiratuko dut eta esango dizuet, baina printzipioz igual zure kameraren konfigurazioa izan daiteke. Baina ez dut trasteatu inoiz, orduan esango dizut, bale? Ea hori buruz bera agertzen da. Bale, ea ze aldaketak egin aldi dituzu. Bale. Eider, Kaizo, galdera bat. Txaron, iratze orain bai. Bai. Listo, bale. Bale. Justo nengoen orain Eiderren galdera justo irakurtzeko prez. Esan nahi baduzu. Daukazu Eiderren galdera puntatuta? Iratze. Barkatu? Eiderren galdera, daukazu ora puntatuta? Da bakarrik Ana Maria Duprot eta Eiderren galdera, ez dago galdera gehiagorik. Bale, Ana Mariari ja esan diot... eta Eiderrena zeren bera izan zen agurtzan erena, eta hori bai komentatu egin duzu? Bai, Ana Mariarena bai, falta da Eiderrena. Bale, komentatzen dut nik orain. Bale, a ber, Eiderrena da... Bai, ezke, iratze zu nirekin egoz, eta ez ikusi YouTubetik, ikusi behar duzu nirekin. Iratze, ez YouTubeko pestaina itzi. A ber. Zu nirekin egon iztetan. Eiderrena da Screencastify buruz. Bale, bera komentatzen du Screencastify ematen dugun errea bidali beharrean, Drive-en lotura bidaltzea posiblea baldin bada. Bai, arazorik ez, osea, printzipioz, Drive-en bertan, erakutsiko dizuet pantalla, Drive-en bertan Screencastify karpetan nago, bale? Bueno, erakutsiko dizuet berriro. Screencastify gogoratu bideo bat grabatu ostean, hemen agertzen dela karpeta, orduan, zuek grabazioak egin aldituzu bata bestearen ondoren, eta ez egin Screencastify-en bertan kopiatzea, baizik eta gero ona etorri, eta hemen bertan kopiatu, bale? Eta partekatu ikasleekin. Dena denez dizuet esan, baina daukazu aukera zuzena, klarrun erabiltzen baduzue, aukera zuzena daukazue, bideoa klarrunen sartzeko zuzenean, adibidez, hemen, grabaketa, badakizue grabaketa maitzen denean, hemen aukera hauen artean, more options, hau da, más opciones, klikatzen baduzu ikusten duzue save to clear. Badago aukera zuzenean, bideo grabaketa
Classroomera bidaltzeko. Eta sartu alduzue edo material bezala edo lan bat bezala. Vale? Orduan, konektatu alduzue Classroomekin bai, ez bakarrik Driveekin. Vale? Orduan, Eider bai, alduzu. Iratze, kendu YouTubekoaz eta zu jarraitu behar duzu nirekin. Ez duzu itxaron behar YouTubeko denbora. Ja, baina ez que me he hecho un poco lío, déjalo. Zer, ez que entzuten dut bi aldetatik eta horrezeratik esan da. Homenatzen dizut YouTubeko pestaina itzi, bakarrik egon nirekin. Vale. YouTubeko pestaina itzi. Vale, ez que hemen ez dago galdera gehiagorik, Vale. Bakarrik izan dira bi hauek. Vale, espe uste dut amaieran jarri duela, ea instalatu behar alduten haiek edo administratzaile batek. Nik printzipioz instalatu dut administratzailearen baimenik gabe eta probatu dut erabiltzaile desberdinekin, Orduan, zuek instalatu alduzue arazorik gabe. Hori bai, baimena eman behar diozue zuen Google kontuan sartzeko, klaro. Instalatzen da zuen edo eskolako kontua edo Gmailaren kontuarekin. Baina hori prozesu guztian azalduta dago, praktiketan azalduta dago. Ados? Eta gehiagorik orduan ez dago, ezta? Ez dago. 4 minutu geratzen direnez, azalduko dizuet Classroom eta Meet kontu bat, gomendiotxo bat, ja denbora daukagunez, azalduko dizuet orain. Bueno, Classroomen sartzen zaretenean, badakizue Google Meet erabili alduzue Classroomen bertan, sartuko naiz orain, Ea ikusten duzuen pantalla. Classroomen bertan sartzen zaretenean, badakizue tituloan agertu aldela, nola da, esteka, Classroom esteka, ni sartuko naiz adibidez hemen, eta hemen agertzen da enlace de Meet, eta ez dago sortuta enlace de Meet, bai? Nik hemen sortu aldut esteka bat eta zuzenean ikaslei bidali beharrean posta elektronikoaren bidez Meet esteka hemen bertan izan aldute. Orduan, Classroomen sartzen direnean, klik egiten badute hor, sartuko dira. Nola aktibatzen dut esteka hori? Bueno, esarpenetara joaten bazarete, hemen behan badago atal bat dela Meet, Meet. Eta jarri aldut visible para los alumnos. Nik hemen gaitzen badut, zuzenean, emango diot generar enlace de Meet, y voy a poner que me lo ponga visible para los alumnos, Visible para los alumnos eta gordetzen dut. Momentu honetan, aukera duzue, ikusten duzue agertu dela esteka, ikasleek sartzen badira, zuzenean sartu ahal izango dira bideobileran. Baina gomendio bat dago, Zein da gomendioa? Zuek klasea daukazue 9:00 edo 9:30 Google Meeten bidez. Bueno, gomendio bat dago. Lehenengo eta behin, kendu ikasleek ikusteko gaitasun hori, eta zuek hemen estekan egiten duzuna da kopiatu esteka eta beste pestaina batean zabaldu. Baina oraindik Classroomen aurkeztu gabe, Zabaltzen duzue bideobilera eta sartzen zarete. Ez bakarrik zabaldu, sartu ere zertarako zuek kontrolatzeko nortzuk ari diren sartzen, ez sartzeko ikasleak zuek baino lehen, Orduan, hemen, unirse ahora ematen dio, kenduko ditut kamera eta mikroa, eta unirse ahora. Orduan, ni naiz ja irakaslea eta sartu naiz lehenengoa klasean, bideobileran. Eta orain, dia sartuta nagoenean, egin behar dudana hemen da, visible para los alumnos, eta gordetzen dut. Orduan, hortik aurrera ja, ikasleak sartu ahal izango dira hemen esteka honen bidez. Eta gero, nola amaitu hau? Eta, klaro, zuek irakasle bezala ateratzen bazarete bideobileratik, ikasleek egon aldira bideobileran sartuta, agian nahi duzue, eta ez dago problemarik. Baina ez baduzue nahi,
haien artean egotea zuek egon barik, egin behar dena da, ezarpenetara joan berriro, bueno, lehenengo eta behin, hemen, izan behar zarete azkenak ateratzen, bale? Baina, klaro, naiz eta azkenak izan, aukera daukate haiek berriro sartzeko, segiduan. Orduan, hemen amatatzen duzu, baina ikasleek ere aukara daukate berriro a poderse unir, eta agian zuek zaudete. Orduan, hori saiesteko gomendatzen da hemen ezarpenetara joan, eta hemen miten atalean egin behar duzuena da, aldatu behar duzue esteka, hau da, esteka agertzen zena, aldatu alda, eta orain berri bat jarriko da. Vale? Eta gero kendu, visible para los alumnos ya no está. Orduan naiz eta berriro saiatu sartzen saiatzen badira, esango die que no pueden entrar, vale? Zuek irakasleak zaretenez, igual baimentzen dizue berriro sartzeko, baina ikasleek ezin izango dute berriro sartu, vale? Beitu, horrela gertuko da. El código de reunión ha caducado, crea otra reunión. Zergatik zuek aldatu duzuelako esteka hori klarrunetik, vale? Hau, bakarri zen trukillo bat zuek ikusteko. Badakit oso azkara azaldu dudala, baina hau bideoetan sakontzeko atalean topatuko duzue, bale? Zelan jolastu apur bat estekarekin klarrunen bertan baimentzeko edo ez baimentzeko ikasleak, bale? Eta hori da guztia, ez dakit honekin lotuta zalantzaren badagoen? Ez dago, ez da inorezen jarri. Bale, honekin amaitzen dugu, bale? Eta ondo ibili eta eskerrik asko, eta honegin. Agur. Agur, agur. Itxarongo dugu pizka bat, erretardoa amaitu arte. Bai, ikusten ari naiz Eiderrek jarri duela. Bai, lasai Eider agertuko da, bale, PDF hori. Banago azken aldaketak egiten. Hori, pildoren esteka horretan agertuko da arratsaldean, lasai egon, bale? A ver. Vale, listo.